Kaixo guztioi eta ongi etorri bizirauten saiora. Elkarrizketa ziklo berria hasiko dugu gaur, sormen prozesuaren inguruan ikasteko. Bagerak eta Iritxuloko hitzak elkarlanean sortutako proiektu honetan, sortzeko bulkada horri jarri nahi diogu arreta. Gure gonbidatuen inspirazio iturriak ezagutuko ditugu eta baita bidean topatzen dituzten erronkak eta oztopoak ere. Beraz, eroso jarri, ongi etorri etxetik ikusten ari zareten guztioi eta baita honea Bukowskiraino gerturatu zareten hoi ere. Gaurko gonbidatuak Nogen taldeko Alex Irazusta eta Ane Negeruela dira, ongi etorri, bikote? Zer modu zaudete? Ondo. Ondo. Bueno, lehenik eta behin, zorionak, Nogenen abesti berriak urari abestiak Top Gazteako lehenengo postua lortu duelako. Pozik horrekin, ezta? Bai, bada zerbait nik ez duten inoiz bozkatu eta nolabait hor karta muitzen dira, baina bai, pozik. Nik esan marroket Nora abestiatea genunen izan zela gaztea biali genuen lehenengoa. Emanion zu horri, boto. Laikak ematen. Iritsi ginen. Bueno, hasieran aipatu dugun bezala, saio hau sormenaren inguruko elkarrizketa bat da. Eta, bueno, jakin nahiko genuke lehenik eta behin, nola iriste zaizkizuen abesti bat sortzeko lehen ideiak. Ez dakit, lehenengo hitzak bururatzen zaizkizuen, edo melodiak diren lehenago burura etortzen zaizkizuenak? Guztet bitatik eman dela, ez dago formula bat, eta eskerrak ez dagoen. Eta bitatik, okurritzen zaizkiten bitatik eta gainera askotan ere bai biak batera. Bitatik. Batzutan letrak, nik bazkat mobilan notaz irikita eta juten naiz okurritzen zaizkidan gauzak idazten. Eta gero beste aldetik ere bazkat audioak eta grabatzeko hori ere irikita eta juten naiz melodia grabatzen, orduan. Eta zukane, zer esango zenuke? Nik egia esan, abestien sorketa horretan egia da Alexek adibidez edo Martelek paper askoz importantegoa daukiela horretan. Baina nik bai badaukut notaz bat, kriston esaldi politxekin gorretze ditutela bazpare abestitan erabiltzen baitugu. Eta gero, esan marrauket, letrak eta hola bukaeran beti utxunek eta dituztela, ez dakigu ze hitz sartu, hortan hona naiz. Bai, eta gero azkeneko diskoan atera dugun abesti batetan ere bai, hor dago... Hor dago melodia txikitxo bat. Ze abestitan? Amazazpi. Amazazpi dela introa. Da letra gabeko hasierako zea bat bezala. Bueno, claro, disko onda saxofoi bat. Eta hori sortu nun, ginenen igual 3. 2016 hasieran, eta etzan ezer gertatu horrekin, eta aurten diskokin berreskuratu induzue. Eta, bueno, aipatu dezu ez, bukaera batzuk igual josteko gelditze zaizkizuela eta bar, blokeo momentuetan edo zer egiten dezue? Ez dakit, sormena berpizteko errutinarik edo badakazue? Jo, ez dakit, azkeneko diskoan bai pixkat afizionatu gara gauzak irikita eramaten estudiora, eta ez gara oso finak hortan. Beti eduki dugu bastanteko movida, azkeneko orduko letra, normalean letra guztia ditugu irikita. Eta, joder, kristo movida. Eta gainera etorri zan behin Gorka Orbizu eta zuzendu zigun, hau gaizki dago idatzita, zakitzer, eta... Bueno, ez da nola egin. Guk galdetu genion. Bueno, lehenengo gu galdetu genion, eta ikusi zunean prekupatzen ginela pixkat, gramatika, euskera ona eta erabiltze horrekin. Orduan gero buelta duzan, da etorri zan zuzentzea. Bai. Esan zegoen, kizu esaldio hau ez da hola oso ondo berez euskeraz, eta hola, eta gu, bakigu, baina eski ondo gelditzen da hola, bueno, ez dakit, strukturalki edo, eta hola gelditu zen. Ez dakiz ez zen, Glastonbury zen. Eta nolatan elkartu zinaten berekin?
Ikusteat, bisitan etorri zen. Hoi da, etorri zen ikustea estudiora, nola grabatzen genuen, ardo botia bat eman zigun, gazta zati bate bai, eta hori bisitan etorri zen. Eta gero, de hecho, bukatu genuen hemen, Bukowskin. Bai? Kasualitatea. Eta hori, aipatu dezue askotan kantak irekita uzten dituzuela eta horrela, baina gertatu zaizue kanta bat osatzea eta ez gustatzea, nola gelditu dan? Eta horrelakoetan ere, zer aukitzen dezue gordetzea, edo lantzen jarraitzea eta pare bat buelta ematea. Bai, osea, nik uste, bueno, igual, justamente horregatik gelditzen dira, igual pixka bukau gabe, ez? Ez zaigu guztiz gustatzen, esan nahi deuna ez da guztiz esaten, eta ez dakigu oso ondo nola... Eta gaina, ez baldin bado esaten guk nahi deunare, esate dugu, ez bade hori esaten, ez dut jarri nahi. Ez? Osea, ideia bat argi daukezunen... Bai, horregon dira abesti batzuk zuzenean jo ditugunak, eta gero ez geanak iritsi grabatzea. Imaginatzen dut, badaukala hortik zeo zer, bai. Eta gero, abestiak sortu eta ez gustatzean hori gehiago ikusten dut. Osea, momentuan ez, nik uste sortze dituzun momentuan oso zureak dira eta gaina supergin zaude. Baina gero, abestiak baude denborarekin hobeto zartzen dutenak eta okerro zartzen dutenak. Hori gehiago, osea ez gustatzea baino da igual zure oraingo egoerarekin eta perspektibatik igual kanpoago ikusten dituzun batzuk bai gelditzen dira pixkat, obsoleto. Eta aldiz, ze abestita zaudete arro bereziki? Zuen gogokoena edo sortu ez zuen gogokoena? Nik beti izan dut, aurrekoan junginan beste elkarrizketa batetara eta errepikatuko dut, jak estamos. Neri Glastonbury asko gustatzen zait, bai abestia bera eta gero bai simbolikoki eta guretzako talde bezala pixkat eman ziguna edo esan nahi zuenagatik. Glastonburyrekin geldituko nintzateke. Nik beti esaten dut eta nik uste beti esango dutela. Niretzako kutxunena oxigenoa dela eta dalako nik uste dut zer esaten dona baino, niretzako zer dan, abestia bera zer dan. Eta da hasierak hasi ez, hasieratik da hona abesti bat. Eta beti itzularazte itena hasiera hortara. Eta gure hasierako garaje txiki hortara eta hasiera guzti txiki familiar hortara. Eta guain igual Sagüesen jo izan deunen, Bruselasen jo deunen, Finlandian jo deunen, oxigenoak beti amaten hau, ez? Gauza txiki horretara eta hori pilo bat gustatzen. Hemen grabatu genuen bideoa, Kristina Enea... Bai, oxigenoa. Eta zuk esan dezuk Glastonburyk asko, dezula gustatzen dizula. Piskat izan zen, 2022an hane bueltatu zanean taldera, piskat harrapatu gintu nolako momentu bajo batetan, batez ere animikoki eta talde bezala pertsona gehan enean, azkagu gure gora berak eta gonden nolako momentu piskat triste batean eta irudikatzen du nolabait, ez dakit, energia edo horako ilusioa, batez ere ilusioa bereskuratzaren sensazio hori. Eta gero oso polita izan zen bai konposizioa, lehenengo aldiz hasi ginean lanean produktore batekin, grabaketa superpolita izan zen, pixkat bideoklipa ere oso polita izan zen pixkat guztia da oso polita. Edo, hola pentsatzen. Eta aipatu dituzue bi kanta, garai desberdinetakoak, pixkat zuen musika nola aldatu da hasi zinetenetik? Edo sormen prozesua behintzat aldaketarik izan du? Nik uste pertsona guztiok aldatzen gehan bezala, gure ohiturak eta gauzak egiteko moduak aldatzen dira, bai naturalki. De hecho, enuke jakingo esaten zertan aldatu da, edo nola aldatu da, zeite genuen lehen eta zer orain. Baina era natural batean bilatu gabe gu aldatzen gehan bezala, nik uste. Bai, nik uste baita azkeneko diskontan ikusten dela aldaketa bat eta heldutasun bat iguale bai taldeek hartu dola eta musika estilo desberdinak lan ditugula. Baina, gero, derrepente urari dator eta urarik berriro berreskuratzen duen hasierako nogenen espiritu hori. Eta, hor nik uste dela hartu eman bat, zenbora guztin... Eta gero da oso relatibo ere, guk bigarren Lift Hildoen lehenengo disko luzea grabatu genuenean, konparatuta Lisekin orduan esaten genuen, hau da oso heldu bat ez dakit zer. Eta baina esaten dugu azkeneko diskoa, hau da super heldu bat. Hemen dekan 10 urtetara ikusiko dugu hau. Aldatzen puten da, pixkat. Orduan, nik uste, era naturala, prozeso naturala.
Bueno, ikusten da ez, urteak daramatzazuela Nogen taldearekin, aurrera eta atzera, baina zuek berez ez zarete musikatik bizi. Orduan, zein da zuen ohiko lanbidea? Ni ikasketaz naiz ingenieria, hori da. Diseinu industriala ikasi nuen eta orain lan egiten dut kiroleko arropa marka batean. Eta ane? Ni medikuen naiz, medikuntza ikasi nuen, eta inun familiako espezialidadea, eta orain nago Mendaroko ospitalen lanean, etxeko hospitalizazioan. Bai, zerbitzu txiki baten. Eta lana musikarekin uztartze hori nola daramazue? Bueno, gutxi deskansatzen da... Takit. Baina beti esaten dut malabarrak iten. Osea, pixkat Tetris bat imar dezu. Astelehenetik ostiralea orokorren lana egunero, ez? Eta gero atxaldetan, eta hor ja ensaioak, elkarrizketak edo danadalakoa. Eta gero asteburutan, kontzertu gehienetan asteburutan nola izaten dien, ni tan mal. Baina, esango nuke dela pixkat Tetris bat montatzea eta jazta. Eta gutxi gora bera moldatzea. Nik uste baiet. Nik uste baiet. Gero beti daude gure arteko liskarrak eta batez ere ofizinarekin ere bai liskarra, porque igual kontzertu batzuk oso berandu izte dituzte eta guia, aneren kasuak, zuk guardia azkazu. Guardiak batez ere, Koordinazio horretan pixkat arazoak sortzen dira orduan. Baina gure artean baino hori, gehiago gestioa. Zaila, azkenen, gea 5 pertsona dei ofizinan daudenak, bulegoan, eta managerrak eta zakitzer, teknikariak, eta hor azkenean puzle asko inbar da. Eta hasieran aipatu dezue pixkat konposatzeko eta notaz dazkazuela, mobilan eta hola, ze momentutan bururatzen zaizkizue gauzak edo zerk inspiratzen zaituzte? Ostras, ez dakit, nik esango nuen emozioek, orokorrean, eta etorri daitezke dozein momentutan, eta nik bazkat, nota batzuk grabatuta, etxean gitarrarekin jotzen, eta igual txukut daudenak, eta gero batzuk bazkat grabatuta kalean, baju tararatzen ez pentsateko psikopatan, ezela. Ez dugu, esan ez dugu, ni behintzat ez dut lantzen inspirazioa, denez jartzen bulegoan egon nintzen zela eserita eta benga gaur ringot abesti bat, euskal nega betortzen zait. Edozein momentu. Bai. Gero bai igual rekuperatzen ditutela nota horiek eta horrekin bai jartzen naizela lanean bezala, baina lehenengo ideia gordin hori da edozein momentutan, da edozein formatan. Nik uste Nogenen, poztasunak bai abesti desente, baina tristurak batez ere, ez? Abesti asko sortu ditula. Azkenen tristura edo momentu txarra pasatzea oso potentea da pertsona batentzako eta gure kasuna abestikitea, abestika eta horrekin transmititzea da gestionatzeko modu bate bai. Eta nik uste, nik behintzen ere notak eta hola baita batzutan irakurtzen detena edo pelikula baten entzun detena edo igual norbaiti entzun dioten zerbait, igual gustatzen zait eta apuntatzen dute bai. Igual momentu bateak hori bai berreskura daiteke. Eta tristurak bai gidatu zaituztetela abestiak sortzeko eta horrela? Osea, nabarmenduko zenukete Nogenen oinarritako batean badagoela? Nik uste baiet, igual gero ironiko da, ze melodia aldetik agian ez dizu hori burura ekartzen, baina bai, nik uste tristura edo, dudak edo beldurrak edo hori kudeatzeko modua bakoitza daka berea eta gure kasuan bai dagian musika. Ze gero momentu honak erresagoa da bizitzea eta disfrutatzea eta konpartitzea. Igual ez dezu behar kanalizatzea horren introspektiboki. Eta hori, beste sensazioek igual bai. Nik uste Nogen bai sortu zala, ez? Azkenen Markel Dinamarka juntzalako, ukelele batekin, eta bere burua uste guztiekin, eta horra hasi izan pixka sortzen, ez? Bai. Gaizki sentitzen naiz, eta hortik abesti bat intzun, horri datzizun gertu. Hori da, horri datzizun gertu. Bia puntua. Eta gero batu zinaten gainerakoak edo... Bai, hori da. Markel Dabio laguna gainean txikitatik, oso txikitatik, eta gainera musikak beti lotu gaitu asko, ze txikitan bakizu horki kirolak eta zaitzer eta asko ibiltze da hortan, baina ni oso txarra nintzen waterpoloan eta behar txarra zen futbolean. Orduan horrez genuen koinziditzen da musikan asko koinziditzen genuen, gustu aldetik eta asko koinziditzen genuen.
eta gerora nork esango liguke, hau ja unibertsitatean hasi gina, así que ezagututa 10 urte gerora. Eta eduki dezuen ibilbidea baita ere. Bai, Eta pentsatzen dut, ibilbide honetan, erreferenteak ere garrantzitsuak diala zuentzako, horregatik eskatu diegu Alexi eta Aneri liburu eta disko bana ekartzeko, eta ez dakit ekarri dezuten. Ane, nahi badezu gazia saltzen? Bai. Nik ekarriet Kentzazpin disko bat. Hortzemugak begietan. Ni izan naiz Kentzazpin oso fana betidanik. Ez da, nik uste ditutela CD guztik eta ekarri eta kotxen neukelako. Baina ekarriko nun bestela orkesta sinfonikokin atea zutena, da nire favoritoa. Baina, hau oso ondo dago, bai. Eta ez dakit, nahi batez ere, karo, ni abeslarien naiz, ez, orduan, ahotsetan fijatzen ez pilo bat, eta inautek dauken, ez dakit, sensibilidadea eta ahots urratu hori, eta, bueno, eta abestiak beti ikutu naute pilo bat, eta ez dakit, niretzako da, nik uste beti izango, ala, nire talde favorito. Eta ez dago, baina. Baina jarraitzen du izaten. Eta Alex, zure diskoari dagokionez? Nik auki eta arazo txiki bat, ze gurasoen etxean dauzkat disko guztiak, baina ez dira ematen diskoak eta. Eta orduan jo naiz gurasoen etxera 66 zen Ero Mantra diskoaren bila, ez dut aurkitu. Baina utzi dut mezu bat, familiako txatean, norbaitek badun. Norbaitek pistarik duen. Eta orduan aurkitu dut Xikinken disko bat, eta hautsarekin eta guzti. Eta graziosa iruditzen zait kartzea, eta gaina asko gustatu izan zait beti. Eta noiztik da kasu, disko hau? Disko hau izango da 2006 o 2007 inguru hartakoa. Enez goatzen egia esan, inguru hartatik. Horregatik, guk honezkan, imaginatu, 12-13 urte, eta hau zen inkreiblea guretzako. Ja, eta jarraitzen du izaten, edo? Bai, oraindik maitasun handiarekin. Jarraitzen dugu entzuten, eta kuadrian eta asko abesten dugu. Bai, juntatzen denean nola afaritan, da nostalgia puntu hori sartzen egunean, abestu izan dugu, eta amestu izan dugu azkeneko beste kontzertu batekin, nola, sorpresa, derrepente. Bale, eta, kerrez banago, liburu bana ere ekarri dezue, Ane, ez dakit? Venga, berez hemen Donostiko etxen ez dauzket liburu asko. Lazkaon txikitako etxen gehiago ditut, eta nik uste ekarriko nula ulki jokoa, berez, horrek asko markatu ninduen liburu horrek, Karmele Jaiona da usteet. Eta pilo bat gustatzen zaiten, noen ala urte pilo bat irakurri nuen, baina eskutan izaman hoi ekarriko nuke. Baina, ekarri beste bat, irakurri detena azkeneko urtetan, deixente aldiz izena dola, El poder de la hora. El poder de la hora. Bai, eta honek, de hecho, igual notasetan badauket hemengo esaldin bat, sartuta, eta azpimarra hautataula dauket, osea, da, ematen du ikasteko liburu bat. Baina, ez dakit, ditu, ez dakitien irakaskuntzak, ez dakit nola deitu, pilo bat gustatzen zaizkitela eta saiatzen naizela aplikatzen nire bizitzan, porque nire burua da, eta, bueno, jende askona pentsatzen dut torbellino bat, eta ditut pentsamentu intrusibo pilo bat, eta egiten dut nire burua zigortzen dut pilo bat, eta, bueno, pixkat hori lasaitzeko, eta pilo bat lagundu dit liburu honek, hasi que esango nuke, azkeneko urte hauetan irakurri duten zeana importantena edo, hau dela. Hori dela. Bai. Eta zuk, Alex? Nik ez dakat ohiturarik irakurtzeko, hori hasteko. Nik gauetan autodefinido bat iten dut, eta lo hartzet. Eta gero beti, aspertu naute pilo bat liburu estilo horrek. Zer desberdin Pilo bat, De hecho, nera nahiak oparitu zian duela gutxi Nike, zapatia markaren sorrerako liburu bat, ez dakit zer, superondongoa, seguro. Handik ez dut horri alde bat irakurri. Eta orduan beti izan naiz oso novela, fikzioko novela eta aventura novela ez talea. Eta ziurrenik gehien irakurri egiten liburua beti izan da Harry Potter. Le jarri dugu Instagramen. Ikusi dugu, bai. Harry Potter y la Cámara de los Secretos edo las Reliquias de la Muerte eta empatea gelditu da, bozkaketan. Eta orduan jo naiz gurasoen etxera, nahi nuen ekarri Reliquias de la Muerte, baina ez dut aurkitu. Eta orduan ekarri Bruce Springsteenen liburuak. Dala azkeneko urtetan gehiena irakurri detena. Eta da liburu bat, ni bezalako jendearentzako, ze da pixkat
serie bat ikustea bezala, baina kapituluak beraien artean ez daukatenak loturarik. Orduan, hartu ez dakezu egun batean eta hasi hemendik. Eta gero hurrengoa bestetik. Eta bueno, horretik ekarri. Eta asko gustatzen zait Bruce Springsteen, eta ez musika bakarrik, asko erakusten du nola lan egiten duen. Ze ematen du ez baina lan inbar da eta asko inbar da. Ez da bakarrik musika, ez dira akordeak eta notak eta bestiak, atzetik bago hori logistika ensaio eta lan pilo bat, eta jendeari bronkak eta gauza asko dago. Eta oso ondo esplikatzen du eta asko gustatzen zait. Bruce Springsteenen kontzertura joango zea? Hendik ez dakat sarrerarik, igual bukatu dira, ja. Igual, Nik uste bai. izan daiteke. Vale. Bueno, ikusiet, nahiko material ekarri dezuela. Uste dezue material hauek loturaren bat dakatela nolabait genekin? Bai, nik uste, ziurrenik bai, baina bai, guztia daukan bezala, nahi gabe. Bai, nik uste jan eta edan degunetik hazi gerala eta hau jan eta edan dugu eta... Ja, eta nik uste ebai asko esaten dola bakoitzan personalidadei buruz pixkatez. Eta genen baita asko dago hortatik. Kurioso izango zen, bostok egin izan bagenu ariketa hau? Bai, ingo Bai, suerte. Hortatzen ekarriko. Ekarriko. Bueno, ikusteko da orduan, ingo bezuen edo ez. Kasu honetan, puntu honetara iritsita, galdetu nahi genizuen baita ere pixkat kopiatzearen eta plagioaren inguruan ze iritzi da kasuen. Kostientekin... Hombre, plagioa entiendo dara... Plagioa, kantak, bai. Vale. Bai, kopiatzearen inguruan. Ez da munduko gauza politena, ez da munduko gauza zintzoena ere. Hor bago debate oso polito bat ere bai, hemen Euskal Herrian gaina asko eramaten dira erromeriak eta nola, Oxabi eta gauza horiek. Debate bat hor, azkenean katxe batzuk mugitzen dira eta hor debate bat dago, nien ez hartuko baina. Eta orduan, bestearekin kopiatzeari eta plagioari dagokienez, beste. Nik bai ulertu dezaket eta hor puskatuko dut lantza bat, ez dakit, Aneren lagunaren alde adibidez. Nik uste entzuten ditugunean, anuntzio bat, entzuten dugunean ez dakit zer, nahi gabe, hor badago melodia bat, egongo da kurba bat, sartzen zaizuna, seguro sartzen zaizula, eta gero zintzoki momenturen batean 5 urte beranduago, derrepente hor kajatik rekuperatuko zu eta nahi gabe sartuko zu abesti batetan, eta hori, zilegi iruditzen zait, eta ez dut uste zer txarrik dagoenik. Gero, hartzea abesti honetatik estrofa, gero honetatik estribilloa eta egitea tal cual letra aldatuz, hori bai da pixkat. Nahi. Osa, kopiak eta total. Bai. Nik uste, inspiratzen bali maztea musika estilo baten eta gero antza eukitza edo ez eukitza edo, ja pixkat relatibogoa dala, matiz pilo bat dare hor. Hori hartzea, abesti bat hartu eta berdin-berdina eta, pues evidentemente ez. Eta gero Alexek esaten dena nik uste baita hori hola dala. Igual baditugula melodia pilo bat gordeta edo, eta nahi gabe egiten dezulazuk hor josketa bat, baina nahi gabe, eta igual atatzen dezu abesti bat badaukena, antzazturi gustatzen zaizun zerbaitena, azkenen pixkat baita hortik sortzen dezulako, bai, zure gusto horretatik. Guztia asmatuta da, ere, bai. Eta guztia asmatuta da. Guztia dagoela, originala. De hecho, entzute baldin bazue Gladiatorren banda sonora eta Piratas del Cariberena, de repente esango dut, ui. Loturea da dela. Eta, asko hitz egiten da baita ere pixkat honekin lotuta, adimen artifizialaren inguruan ez, musika sortzeko erabiltzen dela, ez dakit ze iritzi da kasuen horren inguruan. Eski nik oso gutxi dakit adimen artifizialari buruz. Ez dut inoiz erabili, eta ez dakit oso ondo, pentsatzen dut kriston potentziala daukela, hori egia da, eta erraminta oso ona izan daitekela gauza asko sortzeko, baina daukela baita arrisku bat, ematen dit bildur pixkat anulatzea guk dauzkeun kapazidade sortzeko eta kapazidade horiek gelditzea robotizatuta. Eta, ostras, zakit. Bai. Baina marabilak itaitue, bai. Bai.
Bai, bueno, Kontraesanak sortzen ditu, orduan. bestaldetik nik uste dut duela 500 urte ite zituztenean eskulturak eskuz eta ezagitzer, eta pentsatuko, erakutsi izan balie, hemendik 500 urtera egingo dituzte makinekin eta ezagitzer, berdina pentsatuko zuten da, hemen gaude oraindik. Orduan, no tengo ni idea. Igual tonto gertatu gogora. daiteke, auskalo, ez dakit. Ez que aurrekoan erakutsi ziaten testu bat super interesgarria, esan zuen, bueno, gizon heldu batek esan zuen, los jóvenes de ahora, bueno, euskaraz esan gut. Gaur egungo gazteak denbora guztian bereien itxurarekin daude obsesionatuta, eta ez dute lantzen burua, eta ezagitzen bat, esan zuen Sokratesek. Orduan, betidanik dago hori, orduan, nik uste lasai, jun. Lasai, egingo du bere bidea, eta... Inoz galdu burua. Bai, hori da. Aipatu duzu pixkat, jendea obsesionatuta daoela itxurakin. Zuek obsesionatuta zaudete, galdera da, zuen abestiak jendeari gustatzearekin? Ez da zerbait loak entzen diguna, nik uste bai izan degula, denok, abesti bat, sortu dugun abesti bat, jendeari gustatu zaionean bapatean, gero denok sentitu nahi izan dugu berriro hitaren sensazio hori edo, eta orduan nahi gabe bai bilatzen dezula momenturen batean edo bestean. Nik onartu ezaket eta nahiko pozik onartu ezaket sendatu gerala hortatik, baina esatu izuet, iruditzen zait zerbait naturala eta erabat zilegi dela eta pasa behar dena. Baina bestaldetik oso osanoa iruditzen zait ere bai hori superatzea edo, onarpen hori egitea zergatik egitezun hau, egin pixkat itxoen pixkat, hori ondo dago, baina ez datik itezu hau eta pixkat zure erraietara berriro bultatzea eta gero gertatuko gana. Baina bai, gertatu izan zaigu eta ziurrenik gertatuko zaigu, baina nahi gabe eta obsesionatu gabe ere. Eta zure ustez? Bai, nik usango nuke obsesionatuta ez gara inoizion alde hortatik. Egia da, pertsona bezala beti nahi dugu, ondokoa, beti nahi zu gustatu, beti nahi zure alderdi hobena erakutsita jendeari hori gustatzea, beti. Baina, egia da, nik usteet, behintzat ez zait iruditzen iten deunik jende, hau gustauko zaio? Osa, ez dut inoiz entzun hori. Hau jende gustauko zaio? Ez, porque gaina, ez genuke aguantatuko hilabete bat ensaiotan. Eta guri gustatzen bat zaigu? Karo, horregatik. Esate dugu, norbaiti gustauko zaio. Gure amai gustauko zaio. Azkenetan juten gehan saiatzea superpozik eta nahikoak hau. Zu pentsa, gure bestia 1000 aldiz jo behar ditugu. Ez aldi bat zego gustatzen, laioa, orduan... Garrantzitsuena zure gustatzea da orduan. Bai. Eta, leheno aipatu dugu pixka, baina zuen momentu pertsonalak nola eragiten duela esango zenukete. Aipatu duzue baitaren momentu triste bat pasatu zenutela. Ez dakit, horren inguruan sakondu nahi dezuen baitare, sormenarekin lotuta. Momentu pertsonalak eragiten du erabat sorkuntzan, erabat, eguneko egunean, edo gure kasua mentzat, porque esatizut emoziotatik idazten dugu. Honeako eta txarrerako. Eta gero, azkenean taldeak badira pertsona multzoak. Eta pertsona multzoek bai norberakoan eta baita talde bestela, badituzte bere gora berak. Eta guk ere eduki ditugu eta edukiko ditugu. Eta horrek ere afektatzen du. Baina, hasieratik tokatu zaigu pixkat marearen kontra igeri egitea. Eta ez dakit oitu ote bera, baina pentsatu nahi ez. Baina beti indegu aurrera. Nola baita ez dakit zergatik, Oain bai da erresa esatea gure artean superondo eramaten geha, ez dakit zer, baina da 8 urte berandago. Eta eramaten geha gure artean inkreible. Bihar jungo gara Leonera eta obrena izango da bidaia, kontzertua hemen jarri pi, baina kontzertua izango da sekundaria, hori berdin. Pasako egu superrondo gugosto furgonetan, han lo egiten eta gero hurrengo gunean bultatzen. Bai, nik uste importantea dela gehala lagunek, talde bat baino lehen. Orduan, norbaite bai zerbait momentu txarra pasatzen nahi ganen, ensaiatzen nahi gehala eta derrepente norbait da hola, bera nik ezin dut. Ensaioa moztu ditugu zerbeza bat hartzea. Bai. Ez da, pixkat. Laguntasun hori bada. Bai, eta nik uste hori bai notatzen dela gero abestik interpretatzen edo sortzen edo no genen izaera erakusten, o espero dut. Bai ez, baina nion
hori errisa dela, orain, 8 urte eta gero, eukitzea gure arteko lotura horiek eta laguntasun landu hori edo soldatu hori, denborarekin, baina hasieratik ane juntzan Erasmusen. Bai. Eta orduan tokatu zitzaigun ere, ordezko abeslari bat topatzea. Gero juntzan berriro mirra ikastea. Eta hor juntzan hori da, hor noen utzi zuen. Orduan beti tokatu izan zaigun, pixka eta hitzea hola. Eta ez dakit esaten zer da oso ondo, baina zerbaitek eutxi gaitu onera eta eskerrak eutxi gaitun, ze guain hemen gaude eta horrela gaude eta enuke aldatuko ezerregatik. Eta zein izango zenukete izan dela Nogenek eukidun erronkarik zaiena edo urte hauetan guztietan? Hasierak oso gogorra dira, guk talde guztia zela, ez geneukan, hasteko ez genekan ensaio lokalik. Ez geneuzkan taxuzko instrumentorik ere. Entzaiatzen genuen hemen, anerekin lehenengo aldiz bildu ginean, Kristineanean abestu genituen. Abesti batzuk eta jazta. Gero hori da, gero nire aitona monek bazekaten garaje bat, hemen Grosen eta etzekaten kotxerik. Orduan, ensaiatzen genuen hor, insonorizatu gabe, nik kristo beldurra pasatzen, naher jendei molestatuko zion, baina gero ontzan egun baten, abestu genuen abesti bat, eta kanpotikan txaloak entzun zian, orduan esan, bale. Eta ez genezkan hori, abestiak grabatuta, ez genekan kontzerturik nola lortu, orduan, hasierabiek oso komplikatua dira, baina urrutik uste ditugu. Baina komplikatua dira, garai hartan bagenezkan tresnak eta batez ere nahikoa mugituak izan ginean, adibidez gu geu izateko sortzaile edo bultzatzaile festival batena, eta hartara alginan gure buruari deitu, abesteko eta holako gauzak egiten ditu. Ze gaialdi? Edizio bat eta bakarra dukizuen. Zein da badabakoa? Ez, Lore Baratza. Super ondo gontzan. Oso ondo gontzan. Zerbeza bukatu zitzaigun, egia esan kristona izan zen. Orduan hori, hasierak daukazu ziurrenik talentoa baino ilusio gehiago, talentoa, ez da inoz talentorik euki, baina talentoa eta erramintak baino daukazu ilusio gehiago eta energia gehiago eta horrek bultzatzen zaitu nolabait, iristera norabait. Eta nik uste hortik aurrera behin sartu gineana disketxe batekin eta ofizina batekin eta orduan hasi zian gauzak erresten. Baina ordura artekoa bastante, ez? Zuk ez duzu neko aventura bezala? Ez que hori erantzungo ni de palo. Ez? Ez. Erronka zaiena, eta nire nahiz pentsatzen erronka zaiena talde bezala esan nahi dut, pertsona bezala, proiektu honekin jarraitu, ez jarraitu, nago gaizki talde honetan edo ez, zuaitza musikalki bezala ze izan den errexago edo zaiago kontzertu ibei da, zen esango nun, hasiera, etzala izan alde hortatik zaiena niretzako, porque ilusio horrek bultzatzen gintun, ni behintzan egon, superpozik, zerbait superberrie, Zumaian plaza hortan jotzea zen, marabillosoa, zen pixkat, eta gero hasten dienen, beste responsabilidade batzuk, lotura gehiago, disketxea sartzen da, daukezu, ezakit, taldeen bertan gauzak pasatzen die, bakoitzak bere bidea hartzen du ikasketa bidea, bizitza pertsonala, ezakize, bakize. Eta hor, bai hasten dira egitazko erronkak, talde hau noa dijo, noa ez dijo. Eta izango nuke, dala behin martxan jartzen zehala, hor sortu dela pertsonalki behintzat erronka potentenak, eta erabaki importante gok bezala. Nik hasiera dauket oso goxoa bezala burun. Bai. Adostat nik. Tontoa ginen da. Baina ez gara asko aldatu. Vale, eta zurrunbilo horien erdian, noizbait pentsatu dezue taldia guztia? Pentsatu eta egin. Hori da. Pentsatu eta egin, hanen kasuan. Hanek esan duen ari da, nik uste baietz beti daude momentu hobeak eta okerragoak eta hori, baina hori nik uste denoi bururatu zaigun bezala lana guztia, jutea bizitzea, alaskara, jo que se. Pasatzen zaizu, baina gero
gero ja ez duzu serio planteatzen. Osa, niri okurritu izan zait, baina gero ez taldekidei, baizik eta nik nire buruari ez diot serio planteatu. Eta, baina, bueno, aurrekoan galdetu ziguten ere, eta nik uste kostiente izan behar dugula bukatu daitekela bihar bertan, eta bukatuko dela, noiz bai, de hecho, eta horregatik dauka balioa, eta eman behar diogu balioa. Eta, bueno, bai, kostiente izan behar geha bukatuko dela, noiz bait, eta horregatik bihar Leonera bidaiak eta kontzertuak, jode, daukala balio handia. Aprobetxatu beharreko zerbait. Horrekin lotuta, ez dakit, etorkizun hurbilean ze plan ditu Nogenek kontzertuei dagokionez eta... Etorkizun hurbilean, bueno, urtea bukatu baino lehen, gelitze zaizkigu pare bat kontzertu. 3. Leonekoa, Abadinokoa, asteburu hontan, eta gero Azpeitin abenduak 14 izango ala berezia izango bai? Bai, Azpeiti beti superondo. Bai, San Agustinen, hori oso polita izangoa, eta horrekin bukatuko da urtea. Eta gero ja hurrengo urteai behi da, pues etorriko die... Bartzelonakoa badao. Bai. Bartzelonan bukatzen dugu bira hau, urtarrian, 18an, okerrez banago. Urtarrian, bira amaiera. Bai, edo bintzat manga honen amaiera, bai. Eta hortik aurrera? Bueno, hor bazkagu, beti nahi ditu gauzak egin, asko gaina. Eta ez digea guztietara iritsiko, eta ez ditugu egingo guztiak. Baina, bueno, askoitatik pare bat ite baldin baitugu, ondo. Osa, martxan jarraituko dugu. Hori da. Vale, bueno, eta ja bukatzen jungo gea, pixkat data hauetan hasten gara pentsatzen, urrengo urteari zer eskatzen diogun, eta, bueno, jakin nahi dugu baitaren, Nogenek zer eskatzen dion 2025-ari? Nik osasuna eta laguntasuna beti bestela, eta divertitzea, zoriontsu izatea eta divertitzea, itezula, bai Nogenen eta baita lanean, baita bizitzan, eta leku guztietan. Nik gozatzea, datorrena apreziatzen jakitea, ze nik beti esaten dut, Nogenekin bizitzen nahi garen esperientzia guzti hauek ez ditula mundu guztik bizitzen, eta dala aukera bat oso berezia. Torun oso konstiente izan behar gehala hori hola dala, eta Leoneagoaz kontzertua jotzea, apreziatzen Leoneagoazela, eta jungeala ezakizelekuta, eta jodeula Kriston plaza honditan, eta jende oso importantea ezagutzeko aukera izan dula, eta hori apreziatuko kapazitatea edukitzea. Eta, ez dakit, Nogenek dagon bezala edo hobeto jarraitzea. Jazta. Ba, ala izan dadila, hanen egeruela eta Alex Irazuzta, eskerrik asko. Zuei. Eskerrik asko baita ere Bukowskiri eta Bagerari, eta honea etorri zareten denoi. Eta, bueno, adi egon zaretara, ze hurrengo saioak bertan iragarriko ditugu. Eta laiztera arte, ondo izan. Eskerrik asko.